Kaixo, Ainhoa naiz eta gaur nator Stretching Global Aktiboan saio batekin, bai? Luzaketak baino lekuan. Eta gaurko saiorako berdeu toalla bat eta paleta bat, bai? Paleta ezer ezeotia. Bale? Mugitu etxean guaz, Bale, jarriko gea. Buruz gora etanda. Bai? Eta mantenduko dugu bizkarrezur guztia lurrian apoiatuta. Eta sakrua aldan gertuena paretai, bai? Baina, ipurdila altxagau, mantendu ondo apoiatuta eta aldan gertuena paretian, bale? Bezuak gorputzan luzera eta ondo luzatuta, bai? Separatu eskuko bihatzak elkarrengandik, sorbaldak lurrian apoiatuta, bi hankak elkartuta, belauna txorkatiak, eta taloiak gora begira eta aldan luzatuta. Bai, eta hemen arnasa hartzen hasiko gea. Emango dugu kokotxa bular aldea, baina betire mantentzen burua apoiatuta. Venga. Eta sakon hartze dugu arnasa. Gogoratu gorputzeko ata guztik ondo luzatziaz, belaunak eta txorkatiak elkartuta, taloiak gora begira, sakrua eta bizkarrezura lurrian apoiatuta, bezuak gorputza luzeran, eskuko bihatzak elkarrengandik urrututa, sorbaldak lurrian apoiatuta, eta kokotxak bularaldea mantelu. Venga, eta hortxe mantendu. Bale, oso ondo eta hemendika, pixka bat, flexionatuko ditugu belaunak eta aldakak zabalduko ditugu. Mantenduko dugu taloiakin, hankeko bihatzak kanpoa begira, igrelan hankak izango hasiak bezera, bai? Belaunak zabalduta, aldaka irekita, eta mantendu hor, sakrua eta bizkarrezurra lurrian apoiatuta, bezuak gorputza luzeran, eskuko bihatzak elkarrengandik urrututa, sorbaldak belarritik urrututa eta lurrian apoiatuta, eta kokotxa bularaldean marta. Venga, eta hemen arnasa hartu sakone. Eta zaiatu taloia gora begira mantentzen. Eta hankeko bihatzak kanpoa begira. Imaginatu hankan gainean pixua dakazuela eta pixu hori eutxin berdezuela.
pixka bat gehiago flexionatu, hori dena mantendu, hori ireki ondo aldakak, eta taloiarekin kontaktuak. Venga, eta hankeko bihatzak kanpoa begira, Imaginatu hankak pisua mantendu hori zuela, erori gabe, venga, sorbaldak ondo apoiatu da lurrian, belarrutik urrunduta, luzatu ondo eskuko bihatzak, eta kokotxa bularraldea. Venga, tazna sartu, Venga, pixka bat gehiago jetxi, bakoitzak aldun arte, bere topea, eta mantendu hor, ireki ondo aldakak, venga, taloiarekin, eta hanka kanpoa begira, venga, mantendu hori, eman kokotxa bularraldea, venga, luzatu ondo, gorputzeko atal guztik, sorbaldak belarretik urrututa, lurrian apoiatuta, Bale, oso ondo eta hemendikan mantenduko ditugu aldakak zabatuta, posizio hontan, eta emango dugu burua alde batea, eta derreojo begiratuko dugu zorbal, bai, eta mantendu hor. Beka, eta mantendu zorbaldako ondo apoiatuta lurrian, eta begiratu derreojo zorbal, bai. Venga, bezua gorputzan luzeran, eskuko bihatzak ondo lusatuta, bizkarra izurra eta sakrua lurrian apoiatuta,
Bi zorbaldake bai, aldakak irekita, taloi bat beste taloiak irekututa, eta arteko behatza kanpoa begira. Venga, mantendu hori. Bale, bueltatu erdia, eta begiratu bestaldea, eta derre ojo begiratu zorbaldai, kontrako zorbalda ondo apoiatuta lurrian, venga, eta mantendu hor hartu arnasa. Pixka bat eskantzatu, itxianka, venga, soltatu pixka bat gorputza. Bai? Zati bat indeu, beste zati bat gelditzen, rekuperatu pixka bat. Vale, oso ondo, bigarren zatiakin, bai? Venga, animo, Hasiko gea, hasieran bezala, bai? Bi hankak elkartuta, belaunakin, txorkatiakin, eta taloiak gora begira. Imaginatu hankan gainean pixu da kasora, eta pixu hori eutxetik bat ez zutela. Bai, erori gabe, eskuak gorputzan luzeran, eskuko bihatzak elkarrengatik urrunduta, zorbalda belaretik urrunduta, zako eta bizkarrezura apoiatuta, eta kokotxa bular aldea, eta mantendu.
Eta hemendikan separatuko ditugu txorkatiak eta belaunak eta pixka bat zabalduko ditugu aldakak. Eta mantendu hor, taloia gora begira. Venga, ez utzi arteko biatzai gora juten, mantendu taloia gora begira. Zakua eta bizkarrezura ondo apoiatuta lurrian, bezua gorputzak zabaleran, zorbalda belarritik urruntuta, kokotxa bularaldea. Eta hemendikan besuak eramango ditugu zorbaldan altuera, bai? Hortxe, hori da, zorbaldan altueran, eta mantendu eskuak, eskuko bihatzak elkarrengandik urrunduta eta ondo luzatuta. Eta posizio honetan, ingo ditugu zortzi arnasketa, bai? Hartuko dugu arnasa lekuan, eta arnasa botatzean eskuko bihatzakin gora katirako dugu, bai? Ondo luzatuz, baino aldi bere, mantentze dugu eskumutura lurrian apoiatuta, bai? Eta arnasa hartzean apoiatuz, zortzi aldiz, bai? Eta bitartean mantentze dugu gorputzeko atal guztiak luzatuta ondo, kokotxa bularaldea eta taloia gora begira. Hasiko gara, zortzi aldiz, hartu arnasa, eta botatzean, tira eskuko bihatzetikan, gora mantendu eskumuturako ondo apoiatuta lurrian, eta luzatu alde zuen gehiena, bueltatu, hartu arnasa, eta bota. Oso ondo. Hori jarko ditugu eskuko masaiak lurrian apoiatuta, bai, bera begira. Eta ingo dugu berdina, arnasa botatzean eskuko bihatzakin tira ingo dugu goraka, mantentzen eskumuturak lurrian apoiatuta, bai. Eta arnasa hartzean, bueltatu, zortzi aldiz, animo, hartu arnasa, eta bota da gora, luzatu, tira goraka,
Bale, oso ondo, eskumasaiak gora begira, urrundu bihatzak elkarren gandikan, mantendu besuak zorbaldan altueran, venga, eta hemendikan pixka bat gehiago zabalduko ditugu hankan, taloiak kanpoa begira eta mantendu hor, venga, animoen, ja bukatzen aitea. Venga, bukatzeko zabaldu alde zuen gehienak, mantentzen taloia kanpoa begira, venga, mantendu hemen, luzatu ondo eskuak, sorbaldan lurrean apoiatuta, konko txagular aldea. Venga, minutu bat gehiago eta listo, mantendu hor. Oso ondo pixkanaka jun gertuatzen hanka, venga, poliki-poliki, hori da, eta jaso besuak eta belaunak, eta rekuperatu, venga, oso ondo. Pixkanaka, inkorporatzen jutegea, bota alde batea. Venga, bakoitza bere martxan, eta poliki-poliki gora jutegea. Gaurko nahiko bai, espero gustatu zaizuela eta beste baten ikusterea. Agur!